urte hasiera izaten da unerik egokiena sagarrondoak aldatzeko, eta gaur erakutsiko dizuegu pixka bat nola aldatu behar diren sagarrondoak. Sagarrondoak batez ere hilbeltzan eta otsailean aldatu behar dira, eta horretarako zenbait urrats kontuan izan beharko ditugu. Hasteko behin zuloa egin behar dugu, eta zuloa egiteko egokie da sailea goldatuta izatea eta rotobatuta izatea. Zuloak guk hemen dena aldatuko duguna errezi sagarra izango da, eta txertakaia edo patroia M9 izango da, enanoa izango da. Orduan, zuloaren neurririk egokinak izango dira, luzeran 50 zentimetro, eta gero goiti bera beste 50 zentimetro, eta zuloa bera ere 50 zentimetro ingurukoa. Ikusten duzuen, nigia prestatuta daukat, zuloa sagarrondoa aldatzeko. Zulon komeni da gauzak lasai eta ondo egitea, eta komeni zaigu lehenengo ximor pixka bat. Ximorrak gutxienez urtebete izan behar du. Ez da komeni ximor berria botatzea. Orduan, honek ia 2 urte baditu, beraz, ximor pixka bat botako deu zorun. Behi ximorre da hau, eta honek zuztarrak indartzen lagunduko dio sagarrondo landareari. Ximorra bota ondorenean, lur gozoa hartuko deu, eta lur gozoa botako dio pixka bat gainea, eta lur gozokin estali ingo deu, lehen bota deun ximor guztia. Beraz, ikusten duzue, hau prest dago landarea aldatzeko. Orduan, landarea aldatu aurretik, komeni da landarea erosten dugunean, zer landara erosten dugun. Hau sagarrondoa da eta variedadea errezile da. Orduan, denok ikasi behar dugu bereizten zer dan txertakaia, hemen ikusten duzu, hemen dago txertatuta, eta zer dan guk hemen txertatu diogun varietatea. Kasu honetan, errezil sagarra. Orduan, guztiz enanoa nahi baldin badugu, ez baldin badugu nahi asko azterik, eta gainera nahi baldin badugu produzioan ahalik eta azkarren sartzea, 2 urte barruia aleak ematen hastea, egokiena M9 da. M9 erabiltzen da gaztelaniaz. Baina, edozein lekutan ezin daiteke aldatu patroi hau. Ze honek zuztarrak oso gutxi botatzen ditu, eta ondorioz, leku haizetsuetan, haizeak mugitu egingo luke, eta seguraski ihartu egingo litzaiguke. Horretaz gain, satitxoekin ere kontu handia izan behar dugu, ze satitxoek, satorra ibili diren zuloetan eta ibili ohi dira, eta zuztarra jateko ohitura handia dauke. Eta zuztarra janezkeo ihartu egingo litzaiguke landarea. Beraz, hemen dugu, lehen esan dugun bezala, M9 patroikoa, eta txertoa errezil sagarra. Beraz, podaketako goizak hartu, eta komeni zaigu beti pixka bat sustraiei pixka bat puntia moztea, eta ikusiko bagenu bakarren bat txikituta edo dagoela, hori ere moztu egingo genuke. Beraz, sagarrondo hau prest daukagu ia aldatzeko, eta guztiz garrantzitsua ez baldin bada ere, honetan ahitzen dienak eta diote, komeni dela, txertatu den lekutxo hori beti epelera begira jartzea. Hau da, hegoaldera begira jartzea, aldatzen dugunean. Beraz, hemen hegoaldea hortxe dugu, beraz, kaso egingo diogu, gu baino gehiago dakitenei, eta hegoaldera begira aldatuko dugu. Horretaz gain, gero azalduko dizuet, zer egin behar den azken begiarekin ere. Beraz, jarriko dugu zuloan, eta lur gozo pixka bat botako diogu, lehenengo. Eta lur gozo pixkat bota diogunean, oso komenigarria da, landariari pixka bat gora tira egitea. Zuztarrak lekua izan dezaten zabaltzeko. Eta landareari gorantz eutxiz, hankakin zapalduko dugu.
Beraz, hau izango litzateke, baina jakina, oain hau bete egin behar dugu. Baina noraino bete behar dugu. Kontuan izan behar dugu non dagoen txertatua. Eta txertatua hementxe dago. Ze guk hau lurrarekin estaltzen baldin badugu, guk hemen jarri diogun porta injertos edo txertakaiak ez du ezertarako balio, eta baritateak berak, txertoak berak, botako lituzke sustraiak edo erroak. Beraz, patroiak ez luke ezer egingo. Beraz, inoiz ez dugu estali behar txertatutako lekua. Beraz, orain, hartuko dugu lur gozoa, eta jungo gea, poliki-poliki, zuloa estaltzen, hor pixka bat egeatu zaigu, horrek ez dio kalte egiten, zapalduko dugu berriz ondo, eta komeni da lur desente botatzea, horrela, haizen kontrak eta landarek indar gehiago izango lukelako, haizeari kontra egiteko. Baina lehen esan dizudan bezala, inoiz ezin dugu estali txertatutako leku hori. Honek nahiko izango luke, zapalduko dugu, eta udaberria lehor xamarra izan ezkeo edo, komeni zaigu beti ere ura geratzeko leku pixka bat izatea. Beraz, zer egingo dugu? Azpikaldetik tontortu egingo dugu, eta horrela euria egiten duenean eta ura goiran geratuko zaigu, eta poliki-poliki ur hori xurgatzen joango da. Dana dela, erregarioa jarri nahi baldin badiogu, goteo sistema da egokiena, eta orduan mangera bat bota beharko genuke, eta mangerari zuloak egin, eta ura ez diogu inoiz jarriko ipurdi-ipurdian. Ze ipurdi-ipurdian jarriko bagenioke ura, zuztarrak ez lituzke indartuko. Ura jarri behar diogu, urrutu isiago pixka bat, zuztarra joan daitezen, ur horren bila, eta horrela, zuztarrak indartu daitezen. Beraz, sagarrondo landarea aldatua dugu, baina lehen esan dizudan bezala, hemen 9a guztiz enanoa aldatu dugu. Honek ez ditu zuztarrak bultzatuko, eta egingo duena da berehala frututan sartu. Beraz, lehen bailen hasiko da aleak ematen. Ondorioz, ezin daiteke bere horretan utzi, lotu egin behar dugu. Nik inausketa edo podari dagokionez ia gehienetan baso edo kopa itxura ematen diot formazioan, beste formazioa bada eje zentral o erdiko ardatza deritzona, baina nik kopa itxura ematen diodanez, ez dut alambrerik jarriko, eta enborra ez dut bota ditudan alambretara lotuko. Ondorioz, beti ere kontuan izan behar dugu zein den haize nagusia. Eta hemen, gu gauden lekuan, haize bortitzena, ipar mendebaldetik jotzen duena, arraizia esaten diogu, da, eta ondorioz, esola sartzeko garaian, kontuan izan behar dugu, nun egin zuloa, sagarrondoa ara lotzeko. Beraz, inoiz egoiak ere emango dio hemen, baina ekialdeko haizeak eta iparraldeko haizeak inoiz ez, guztiz babestuta dagoelako bi haize horitatik sail hau. Beraz, hementxe sartuko diogu esola, eta horrela, indartsua diren bi haizeak kontrolatuko ditugu. Hau goldatua dagoenez eta rotu hartuta dagoenez, hemen zuloitea oso erreza da, baina komeni da palanka bat izatea. Esola hain handiak edo sartu beharrik ez dago, askotan kainaberatxo bat nahiko izaten da, baina hobe da hasiera-hasieratik gauza galik eta ondoen eitea, eta horretarako esola
indartsu bat sartuko diogu. Urte batzutan behintzat iraungo duena. Hori sartu ondorenean, nahikoa du, ez du haizeak berehala mugituko, eta orduan, hau, lotu egingo dugu. Ni plastiko tira gogorrak erabili ohi ditut lotzeko, hau ez bai da eteten, ez bai da hausten. Eta enborrera gehiegi ere hurbildu gabe, jarriko dugu holaxe, eta hemen, korapiloa egingo diogu. Lehen esan dizuet, kontuan izan behar dugula txertoa nun ze aldetan dagoen txertatua eta beti ere txertoa hegoaldera begira jarri behar dugula. Hori garrantzizkoa dela diote batzuk, baina beste batzuk diote beti komeni dela azken eusten diogun begia beti hegoaldera, epelera, haize suabera begira egotea. Beraz, hauxe dago hegoaldera begira, eta nik horren gainean moztuko dut landara hau. Baina, mozterakoan goraizak kontu handiz erabili behar ditut, ze beti begiaren kontrako norabidean eman behar diot korte hori. Urak ez dezan begia ondatu. Beraz, horixe izango litzateke korte egokiena. Horrela urak hemen jotzen duenean euriak, urak irriste egingo lioke eta alde egingo lioke. Ez da inoiz komeni landarea moztu eta bere horretan uztea. Horretarako daude pasta batzuk, zikatrizanteak dira, eta sagarrandoei eta fruta arbolei egiten diegun zauriak sendatzeko edo ez gaiztotzeko edo erabiltzen da. Beraz, hartuko dugu pixka bat, eta estali egingo dugu punta horrekin. Beraz, babestuta utzi dugu landarea. Hasieran ez dizuet esan, baina garrantzizkoa da, sagar landare bat aldatzen dugunean, aurrez, balde batean, urez, betetako balde batean edukitzea. Nik horrela eduki dut, 10 minutuz, eta hortik atera ondoren aldatu dugu. Komeni da zainak beti bustita edukitzea aldatu behar dugun momentuan. Horretaz gain, zenbaitek, urari nahasten jote buztin lurra edo erreka ondarra edo pixka bat zainegia hartu dezaten lur pixka bat. Baina hori bezain garrantzizkoa da, sagarra aldatzen bukatzen dugunean, baldekada bat ur gutxienez, gero eguraldiak esango digu, nola jokatu aurrerantzean, baina bukatu bezain laizter, baldekada bat gutxienez, inguruan botatzea, zuztarrak indartzeko. Eta errezil sagarra hau ondo dala, 2-3 urte barru behintzat, bai, lehenengo urtean ale hartzen bali badu komeni da kentzea, bestela ez da desarrollatzen, baina 3 urte barru aleak ematen arituko zaigu.